Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloa, kulturgintzaren ahozko aldizkaria da, ahotik belarrirako asterokoa. Eusko ikaskuntzaren laguntza dugu hemen Euskal Herria irratian. Kulturarloa Eusko ikaskuntzaren babesaz eta aupadaz egiten ari gara. Arte plastikoak izanen ditugu gaur. Juan Carlos Pikabea Zubiri lesakarra da, margolaria da, poesia koloretan izenburua eman dio, urriarekin batera hemen Iruñan zabaldu duen erakusketari. Lesakan Irisarri etxea du lantoki eta erakustoki Juan Carlos Pikabeak. Hemen Iruñan bisita egin ohi du erakusketa kolektibo batean, Nafarroa oinezen arte erakusketa dela eta, baina ez da erresa izaten bera bezalako margolari figuratibista batentzat hemen Iruñeko aretoak eta atiak zabaltzea. Iruñeko planetarioan, jolean, iaia pasabidean hortxe daude Pikabearen margoak. Eta margoi begira, berarekin batera, Juan Carlos Pikabearekin batera ari gara. Hau da nire azkeneko urteko lana, badire batzuk duela 2 urteko baita ere, baina gehien bat azkeneko urtekoa. Eta, nire obra, Bidaso aldeko mugagatik gora etorri naiz ja Nafarroa erdialdera eta hegoaldera ere bai. Eta gero baita azkeneko urteetan, 3-4 urteetan hasi naiz baita ere itsasoaldea margotzen, iparraldeko kostaldea. Paisajiak, beti ikusten ditugu, basoak, oianak, baserri, mendiak, baina gero, esan duzu itsaso eta alakoak, baina hiri barneko edo herri barneko perspektiba batzuk ere badira. Bai, maite ditute, nahiz eta gure Bidasoaldeko erreka inguruak eta arbolak gustokoak izan, betire ezintzera mugatu gai bakar batzutera, eta orduan pensatzen dut ukitua direla gai desberdinak eta esperimentatu dela gauz desberdinekin. Eta orduan Iruñeko kalea batzuk ere ukitu ditut, Mainueta eta Kuria eta Kaldereria kaleak, eta gero herriak ere bai, Lesaka eta Arizkun eta beste herri batzuk ere margo kentartean sartu ditu. Donostiaren bai, Donostiare bai. Bat itsaso aldetikan hartua eta bertzia berriz hiri barrua. 31 de agosto kalea. Eta gero beste ere konstante bat ere, eta bestetan ez bezala personajiak eta animazio, besterako animazio sartzen duna. Zerila hoik, karnaval, hoi ez da lesakako? Lantzekoa eta lesakakoa. Normalki beti margotzen dut, beti bakizu burun pensatzen duzuna gauz bat eta gero ekintzak bertzeak. Eta orduan, saiatu nintzen gehiago egitera, baina hau da denborak eta eman nagoen aukera. Gehiago egiteko ez dut astirik izan du. Hoi, beraz dauden temak eta nola esaten zailoan, zer da, pintura figuratiboa, naturala, realista, zer da? Bai, figuratiboa da, zergatik zu ikusten ari zera non kokatua dauden. Realismo ez, izango litzake impresionista gehiago, zer da. Marrazkiak bere garrantzia dauka, baina horren gaintik dago kolorea. Eta ikusten baduzu ez dago arkatzakin marraztua izango bariz ezala, baizikan pinzelakin eta pinzeladan bidez egina dago, osatua dago kuadroa. Bidaso ertzekoa noski, lesakarra izanik, ez da hor Bidasoko margolari ez beti esaten da, eskola gote den, bai ez, eta ditzen duzu, zuk zeure burua ikustezu, horko Bidasoko eskola edo korrente horretan sarturik? Partaide bazala bai, eskola ezin da hitz egin eskola zertaz.
ez dau gela berakoak ez gera. Bakotxak gure antzera margotzen dugu eta ematen digu gure ikuspegi desberdina. Egia da bai hori Bidasoa inguruan hori anima bat badagola eta badagola hori mugimendu bat jende asko eta gainera kalidade handiagoak eta hor jaio eta bizi gerenak eta hor margotu dugunak. Bai. Eta bueno, hor ze usagarri izan litezke, denek jotzen duzue, hor paisajia egitera, asko gutxi, batzuk figuratibo bestek gehiago, ez da, abstrakziorako joera gehiago? Bueno, gehien bat, aipatzen duzunez, gehien bat figuratiboa gara. Batzuk izaten algera igual naifagoak, bertzik igual espresionistagoak, eta bertzik korrienteak ukitzen duztenak eta bertzik abstrakzioan ukitzen dutenak, baina denak paisajea margotzen dugu, orokorki, bai. Batek esan dezake, bueno, hemen pinturan ausardi gutxi, behar bada, figuritismoa, esan dut, ezaguturik hor, vanguardiak, experimentazio bidetik, arte kontzeptuala eta ginik, konservadorea zalda? Bueno, nik pensatzen dut gaur egunin dene egina dagoela. Orduan ze gelditzen da, ongi margotzea. Eta, bueno, ausardia, ez dakit, ausardia agian lana egin eta lanan bidez lortzea emaitzak ere hori ausarta izatea da. Eta, bueno, planteamiento estetiko bat da. Haunistan, lehenko egunin irrati batean entzuten nuen ikuspegia estetika, garai batean estetika zen edertasuna, emaitza edertasunaz oinarritoz zegoen. Gero ateak ireki zitzaion bertze gauza mizeri eta itxusiere ederraz bezala jokatzeari. Baina, bueno, nik edertasuna, paisajean edertasuna beti ederra ikusten dut eta gainera ez dakitzuk ala pensatuko duzun, baina paisajeak askoz gehiago erran nahi du. Betire artean, bueno, publikoaren gana jatzeko, hau bestelako ez der baino beto. Baina kritikoek, eta gero beste kontua da, hemen Iruñerrian, arte garaikidea eta, bueno, salak aretoak eta euskaten kriterio talakoek, eta ez da aixi izaten, pintura figuratiboa toki izatea, hori errendezak ez ez? Bai, arrazoi ez, bai. Gaur, bereziki aretoak minio gehiago da, lehiaketak eta hola izaten direlik, beti bertze oinarri batzuk dire, eta orduan beti joaten da arte konzeptualatara sari guziek, eta, bueno, garai batin eurek marginatuak egon duel bezala, gaur figuratiboa marginatuagoa dago. Baina, bueno, alik ere haunizek jokadezate abstrakzioa arte moderno bazala, abstrakzioak ere 100 urte baditu, Ez da gaurrekoa, gertatzen dena hemen beti dena berandu aletzen dela. Eta modernismoak ere bai. Baina hori izate batako, Iruñerrian Uarten kubo beltza arte garaikidea. Hor propuesta berritzaileak, Europan zehar zer dagoen, da halako genetozen aizaizkiko, ez? Bai. Berri. Zuze, sentitzezu, ze pentsatzezu horiek ikusita, horiek ezagututa? Bueno, hemen lehenoko zarrak erraten zuen, denbora epatuko bakotxa bere lekun, baina hori lehenko egunin entzunun arkoko zuzendaria Euskadi Irratian hitz egiten, eta galdera hori egin ziotelikan, ze egiten da gaur egunin arte modernoan beren antzuna izan duzen argazkigintza. Eta ez alda argazkigintza baita ere figuratibora itzulera bat. Eta bertze maitzarikola harrigarriarik ez nun entzun, eta orduan, ez dakit nik pixkot galduanago, ez dakit egia erran zer den gaur egunin vanguardia. Pikabea margolari lezakarrarekin ari gara hizketan hemen Euskal Herria Irratian kultura arloan. 35 margo, 35 oi alditu horre erakutsiz planetarioan paisajeak dira. Eta paisaje oiek margotzen aspalditxo hasitzen Pikabea. 14 urte daramatza dedikazio osoz margo laritza duelarik lanbide. Jakina, margotzen lehenagotik hasita dago. Bai, 12 urte zehazmeatz, hortara buru belarri sartuan nagoela. Aurretikan, bai, 92an izan duen hemen lehenbizko erakusketa Iruñan, hori
Castillo de Mailako aretoan, eta gero ezkeroztik egin ditu Galeria Pinzelan, Sorollan eta beste leku askotan, bai. Eta, bueno, hor barnare bai, Frantzian egondu naiz Burdeosan, eta iparralden ere bai, eta Zaragozan, Madriden, eta Bilbon, eta, bueno. Eta beti zure etxean, baita. Edo uda parte makarra, edo hor etxean duzun erakusketa hori zabalik izatezu urte guzian? Bueno, lanak zintzilikatu egoten direz, baina irekita egoten da abuztu hilabetean normalki, bai. Bera, bertze gauz bat Bidasoko inguruan ematen den gauz bat. Bueno, batek, Bidasoan uda partean, noin duen ibilalditan eta hortxe izaten du, sartizten bat eiteko aitzakila. Bai, auker hori hor dago, gainera beresgarria, pensatzu. Erratzutik hasi eta Lesakarrainoa hainbertze erakusketak zabalik egotia doainik eta jendea harrera honakin hartzea. Etxea berara ikusteko moduko delako, pikabean. Bueno, baserri baten antzerakoa, ez? Lesakako arkitektura ikusiz ez da zaila gauzat ongi egitea. Lesakako sarreran, eta izena nola dutxeak? Irisarri bai, nire ama irantziko Irisarri auzokoa zen, eta haren oroimenez, batzen. Formazio aldetik eta zer zabiltzazu? Autodidakta, zure kasare bilia edo eta isumestarik izan dut duzu? Bai, bueno, lehenbizko ikasketak egin ditun beran, Juan Ignacio Larramendikin. Eta, bueno, berari esker diot hori arra hau sartzia, eta, bueno, bera aspalditik joan zen Madridera, eta, bueno, nik nire kabuz segitu dut, ez? Azken finin norberak bere nortasuna jarri behar bai du Oihalbakotxean, bai? Eta, bueno, azkeneko 20 urte eta 25 urtez nire kabuz margotzen dut. Eta zer, kreatzaileak, pintoreak bohemia izan behar du, edo zangoak lurran gainean eta beratu beharra, ogibidia ere hori baita? Bohemia aberatsatzatu mutel. Bohemia lanbide bazala hartu behar da, eta lan asko egin behar da mundu honetan. Bohemia hori da, 19. mendeko personaiak, baina gehienak ziren etxe honakoak eta beratsak eta bizizirenak Parisan golperik eman gabe. Picasso berak ere bohemia ez dakit ukitu zen entzun, lana bai egiten zuen, eta pila bat gainera, eta horren antzera beste askok ere bai. Menduguna da, Bidasoako, ez dakiztein bazter, eta, bueno, lehenengo zokoa, bazter hori, aukeratu, ez da, hautatu. Hautatu, beti begiak irekikin ibilardu eta asko ibilardu. Zoitxozu, bertan pintura edo bertan lehenengo marrazki eta gero etxean lanin? Marrazkia egin eta gero etxean lana, estudioko lana du gehien bat, bai. Zertaz, kuadro handia ditu ikusten dukenez, eta orduan, hori egiteko naturalin eta urrengo egunin joan eta arkibera eta egoera berar lortzeko oso zaila duk. Bueno, orduan, ikusi, aukeratu eta orduan hor hautatu zuna da Errekaren, ibaiaren, zatitxo bat, baina geho landarea eta udazkena aukeratu zu, udazken kolore aldakor horrekin. Bai, udazkena gure inguruan Bidaso aldean hori bazan duk, baina bueno, oso aberatsa da. Orduan, hor bertan ere jokatu arduk hauniztan ez ikusten dukenekin baizikan emaitza lortzeko koloreak non jarri eta non eman indartasun gehiago edo hori konstrukzionea bat imarduk alde horretik ere, bai. Horriten duzu, eskerta eskuin, ja gorrista, zertxo betiluna. Eta argia ikusten dukenez bukaeran, begia kuadroa ikusten dukeliken bukaerara bateko, ez? Eta bidena bar inguru guztia ikusten du. Bueno, gai horretan eta bueno, hemen ere bai. Eta bueno, hor gai urbanotan ere jokaera berdinak egiten ditu. Beti, bueno, hori planteamiento klasikoa duk, punto de luz. Argia non kokatu. Eta geho lan ordu desente gaur. Bai, kuadro handiok agian, pues, lemizko egiten dugu hori enkajea eta mantxa eta hola, gero ongi utzi idortzea, eta gero urrengo egunetan hartu berriro, eta pausoka, agian, pues, agian 200 ordu, baina, bueno, kuadro batek ez dik ordutegi da beharrik. Baizikan, ionek sentitzen dukelikan bukatu dagoela ordun arte burrukan. Baina noitxo zor lana, zuk hautatu hau daukazu, eta hori bukatu artean horrekin, edo aldibire naizea beste zerbait egiten, eta simultaneo egiten, aurrea eginez,
batekin edo bestekin? Hori dek. Bai, normalin 4-5 margo batean, eta orduan bat ongi dortzen delikan, hori pazientia izatea garrantzia handiarik margo gintzen. Zertaz, gaintikan gaintik egin nahi den hori espadago ongi dortua, emaitzak beti lortu nahi duken hori desagertzen du. Bai, adibidez, freskoa bali madago azpikoa, nahi du, normalin egiten du kolore bat bertzin gaini jarri ez, kontraste hori lortzeko. Baina azpikoa espadago ongi dortua, gaini jarri behar dioken hori xurgatuko dik eta intensidade hori galduko dik. Denboran itxoite hori de garrantzia handiarik. Bertze askotan ere jakin behar duk freskoa dagolikan nasketak egin eta emaitza batzuk lortzen ere. Lan ordu pilo bat pintoriak eta gero ikuslea etorri da eta 2 segundu inditu kuadron aurrean da txanda pasa. Bai. Bueno, askotan hori gertatzen dut. Bueno, liburukin ere hori gertatzen dut, irratian ere bai, eta lan askotan. Bai, bueno, maite dikenak eta zerbait transmititzen ziokenak horrek hori egonen duk denbora gehiago ere bai. Jende askok uste ditek paisajea, baina denak paisajea batzuk, paisaje gaia arrasakoak, perspektiba gutioekin, zerua uniztan hori margolariak uko egiten ziotek eta albada kolore matiz griso batzuk jarri eta komplikazione gutxigo emateko. Orduan, kuadro baten hasiera duk marrazki xume bat izaten duk, enkaje bat eta horren gainen hasitzen jaiz mantxak egiten eta konstruitzen. Eta, bueno, detaila beti bukaeran. Gero planteamendu horretan bertan behar duk linea de fuga bat, perspektiba lortzeko, argia, non kokatu argia, eta hori dena egin ondorigan zailtasunik handina zerua. Zertaz zeruak berak ongi eramardik inguruko kuadroakin, marrazki aldetikan ere adostasunak bihartik, eta kolore aldetikan lehenago aipatzen diuken perspektiba hori ere lortu behar. Juan Carlos Epikabea, geure gaurko kultura arloan hemen Euskal Herria irratian, Pikabearen kuadroak hortxe planetarioan ikusgai, eta kuadroak ez ezik arratsaldetan joan ezkero, margolaria ere bertan izaten da, harekin inork solas egin nahi izan ezkero. Kultura arloa hemen Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzaren aupadaz, akulukaraz egiten dugun asteroko kultur errebistan. Eusko ikaskuntzaren zenbait albiste hartu dugu, izan ere Nafarroko Unibertsitate Publikoak bat egin baitu, eusko ikaskuntzak berak lehenagotik beste unibertsitate batzurekin, horrela Euskal Herrikoarekin eta UNEdekin egina duten lankidetza hitzarmena. Eta erakunde horietako errektoreak bildu dira berriki Bilbon programen balantzia garatu eta proiektu berrietan nola sakondu erabakitzeko. Esan dugu lankidetza hitzarmen horren bitartez informazio eta komunikazioa euskarri duten programak bultzatzen ari direla. Asmoz Fundazioaren bitartez eusko ikaskuntzak duen esperientzia erabiliz. Hitzarmen horren barrenean, aurtengo ikasturte honetan, 4 master ematen dira, 8 unibertsitate espezialista ikastaro eta gradu arteko bat, baita UNED Bergara elkartutako zentrorekin formazio programa bat ere. Eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak bat egin du hitzarmen horrekin. Beraz, 3 unibertsitateen titulu propioen sorrera bateratua adostu dute. Eusko ikaskuntzarekin batera, hemen Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.